ibili naiz saregilea. Nik sarian laite nuen lana. Trintxarpen arrasten bugeta. Nik horiekin lan dindet arrasten edo ziakin. Saria konbortzen, saria preparatu. Amala urte nimela getaira junitzen. Han, akizu, saregile asko daude, bata ara junitzen. Amala urtekin. Tan maestra batek, Fidela ditzen zan batek, erakutsi ziren sarien. Ba ginean, egun da, laroita hamar barko ezateute ginela, ba, eta zazu, laur egun da zare egitea, bai, hemen izango ziren. Zarea, arrazeroko zarea, generalmente gizonak. Eta, vaporetxekeko zarea, generalmente denak handriak. Antxotako zareak, generalmente, oain de bai, denari handriak. Ba, emakumeak guk aldean bihatza fino dituzte, eta hortako de emakumea, hortako hobia emakumea. Antxe hona aldeo olako zulo txikilea. Eta zin embargo, arrasterokoa ja olako zulua dira, maila olakoak. Zaria gautzi jabazutu, legorra atera, eta berezi almazene ere banda gero, barkua bihaltzen denunia berezi itxazo da, bai. Konpontu, zaria konpontzen zeik. Hautzi jabalima zeon, normalmente aberia un bila balima zeon, molea horrea. Eskuakin guzi. Dana esku zitezo, kutsiluak lemizdik garbitu, gora piluak eta zerian jarri, behiz zerian, eta gero josi. Ba, jostek korratza zen, egurrezkoa zian eta plastikozkoak. Zartzen zen arizdia, eta gero, arreki, benga. Azkotan, punta batetik bestean joan hausten zen. Baina, hartzen genituen, eta bat besteak initxuratu, eta han puntada bat eman, eta gero bestia eta lajoaten ginen lana jartzeko. Bestela emakume bate bakarri lan ingozun, hola dena jartzen ziguten lan ian. Soita jarri, alki batian, lurrian haitu zen dugean, lurrian, abilidadia urduan gehiago zion lurrian. Zileak txigileak, bajuak. Ta lurrian eba isirita, baina hola kalmadilean batu jarri eta lurrian. Beti gerri makurrian, Igual pasten zen goiz guzila berri batian, eh? Ezertako altxagabe? Bizkarreko minean abeitzen genuen, uff, askotan ekatu behar, oi, maion. Zortzi ordu lan iten genuen. Eta barkua lan itzania, etortzen zanien, igual, amala ordu eta amazi igual, eta gabian ebai, igual, joten ginen da. Bai, jundu arte. Askotan, ondo jundu arte. Eta beste askotan ezin lan asko bazen, pasaratuten genuen, hola, pasa dena. Zaria bihar behalim ezuten arrantzaileak, itxasoa jateko, ba, askotan, lan askota, hola, hartuta, pasa, zare deneten genuen. Ba, beti lan egitza faltatzen. Antxua eta saltzen. Eta gero hartzatetan zarea, lan asko, asko ina. Jesu, zema lan egiten genuen. Baina beti kontentu beti. Batzu kantari eta bestia benga, eta bestia batzua behatzea. Ba, kantari, osos, bueno, lan egin da kantari. Ba, noli kantatu. Zeko nuk nahi den kantatzi. Bai, hori kantatu zazu. Hay una ventana en el cielo. Eta nik lepozua. Nei gustatu iten kantatzen. Eta beti kantari, euskera ze bai. Euskera zasko, entatzen genuen.